Eman buelta bat, oza, eman buelta. Hau ez jarri, Ondo zen botata. Txema fallo dekos? Itz pasa. Itz pasa! Arekin hasten da, mutilen taldeko atezainaren aktorearen izena. Ander. Berekin hasten da, Gorka eta Olatzen kiroldegiko dantzaren sekuentzian entzuten den abestiaren egilea. Bengo. Bai. Berekin. Malen eta Liliren hilerriko sekuentzian, noren beldurrezko protagonistaren abestia entzuten da. Itz pasa. Martxeloren kotxaren marka, Arekin. Audi. Haren bizi izan zen hiria. Berekin. Barcelona. Berekin. Laugarren denboraldiko lehen ataleko hasierako abestiaren izena. Itz pasa. Bosgarren denboraldiko pertsonaia berrietako baten izena. Ekain. Ondo, F. Historia osoan homosexual deklaratu zen lehen jokalariaren abizen. Itz pasa. Erekin, Larrak salaketa izan zuen taldearen izena. Itz pasa. G. Learoko festan hildakoaren izena. Galder. H. Printzesen ospakizun mitikoa. Jaka. Vale. I. Non egiten zuen lan Peiok lehendakari izan baino lehen. Irratian. J. Non jarri zion Galderrek kepaketon motea kepari. Jantokian. K. Mendi eta diskoteka baten izena. Kabi. L. Printzesak utzi zituen lehena, Olazarra taldera joateko. Leire. Me. Lehena. Lehena esan dut. Larra. Hori da. Larra esan? Larra. Ostia, macho. Bai, bentzaba xo jokalarietatik. Venga. Eferekin, Malen eta Lilik laugarren denboraldian lapurtutako loreontziaren pertsonaia historikoaren izena. Frida Kahlo. G. Itxasok gustuko duen film klasikoa. G. Itz pasa. Zer ningu zu itz pasa. Eman buelta bat, oza, eman buelta. Itz. Ke? Malenen Instagram kontuko erabiltzailea. Malen pipi. Ene dauka. Za abesti entzuten dakabin Nora eta Olatz musukatzen direnean. Saiatzen nahi. Eunateren abizena. Otadui. Ondo. P. Telesaia emititzen den plataformaren izena. P. Primeran. R. Aurtengo zuzendariaren abizena. Tia. Joño, vale. Rodríguez. S. Futbolaz aparte, Gorkak praktikatzen duen beste kirola. Eskeita. T. Gola sartzeko egiten den akrobazia. Txilena. U. Noraren ama antzezten duen aktorearen abizena. López. No! Urrutia zan, hori ez jarri, Patri Urrutia. Hau ez jarri, Urrutia. Patri. Komisaria dagoen herriaren izena. Hasten da atxerekin edo? Hostia. Komisaria dagoen. Itz pasa. Isa, ametsen izen faltsua Tinderren. Xabi. Z, futbol sekuentzia grabatzen diren futbol zelaiaren izena. Osa, herria? Zizorkin. Vale. Tope, haino. Derekin, Malen eta Liliren hilerriko sekuentzian, noren beldurrezko protagonistaren abestia entzuten da? Paso. I, irabazi arteren abestiari, ahotsa jartzen dion abeslariaren izena. Irene. Jota. Jotarekin hasten da.
Mutilen taldeko kapitainaren izena. Jon. Karekin hasten da. Learoko diskotekan eskatzen den edari tipikoa. Kas. Kola. Kola? Kas? Ez, kola bat. Nik ez dut esan inoiz hori, kola bat nahi dut. Jode, ba. Nora Eta nuke nik kola. bez. Zuk ez? Ja, nik ez da. Historia osoan homosexual deklaratu zen lehen jokalariaren abizena. Ezerekin hasten da. Fritschman. Ez... Fasanu. Fasanu, ba, fasanu. Elerekin hasten da. Haren eta Liliren lehen abizena. Lizarralde. Emerekin hasten da. Zertaz mozorrotu zen Lili, printzesen mozorro festan. Maria Antonieta. Enerekin hasten da. Norekin izan zen ametsen lehenengo musua telesaian. Naia Sillerorekin, nirekin. Bueno. Norarekin. Bueno, bai. Bueno, Naia, Nora Naia berdin da, ez? Bale, Horekin hasten da. Non grabatzen dira egiztiko barruko sekuentziak. Porere eta ikastolan. Perekin hasten da. Areneren idoloaren abizena. Putellas. Paredes. Ondo zen botata. Irene Paredes, bueno, Alexia Putella. Bai, danak. Idolak danak. Derekin hasten da. Itzpasa. Itzosa! Errerekin hasten da. Learoko hauteskundeetako hautagaietako baten izena. Ramon. Eserekin hasten da. Kepako gustuko duen pelikula. Spiderman. Oso ondo. Terekin hasten da. Learoko gazteek bideoak igotzen dituzten plataforma. TikTok. Urekin hasten da. Areneren fisioaren izena. Urko. Isa dauka. Idoiak ikaslei esaten dien hitz klasikoa. Isilik. Iso. Vale, ba, venga. Iso. Derekin, Malen eta Liliren Itzpasa. Zetarekin hasten da, Martxeloren aragitegiaren izena. Zabalegi. Vale. Dab. Itzpasa. Derekin hasten da, Malen eta Liliren hilerriko sekuentzian, noren beldurrezko protagonistaren abestia entzuten da. Itzpasa. Jerekin hasten da, H-rekin hasten da, Hernani. komisaria... Larra. Itzpasa. Derekin hasten da, Malen eta Liliren hilerriko sekuentzian, noren beldurrezko protagonistaren abestia entzuten da. Eta da, derekin, magoazen pentsatzera, derekin. Ya está. Erekin hasten da, Larrak salaketa izan zuen taldearen izena. Zein da? Eska, geratzen zaizik Ezaguna da. izen normalak. Tipo, etxadi, erreta... Izen bada, osea, herri bat da. Nik ez dut ezagutzen. Ez dakit. Denbora. Denbora. Hernio. Ernio. Hernio. Daimorina. Drácula.